Misio batek elkartzen gaitu, teknologia BPG bihurtzea. Eta ikuspegi batek bereizten, Euskadiko industria eraldatzeko eragile gara. Enpresei nazioartean laguntzea, IGGGB-an eta zerbitzu aurreratuetan dugun ahalmena eskainiz. Hala, aintzat hartzen da gure bikaintasun teknologikoa eta balioa ematen zaio antolatzeko dugun gaitasunari. Izateko eta gauzak egiteko modu bat, enpresekiko eta gizarte ongizatearekiko konpromisoa betetzen laguntzen diguna. Inspiring Business. Hori baita muinean dugun ideia. Gaur, inoiz baino gehiago, etorkizuneko helburu estrategiko eta xede komun batzuk balioesten ditu. Merkatutik gertu egotea adibidez. Posizionamendu lokala eta presentzia globala hobetzen saiatuz. Bezer orientazioa hobetuz. Euskadiko enpresekin dugun jarduera, 150 baino gehiago handituz. Euskadiko PBG-an 1.000 milioi eurotik gorako ekarpena eginez 2020 arte. Urte horretan, 200 enpresa izango ditugu nazioarteko proiektuetan eta guri diru sarreren herena nazioartetik etorriko da. Hori guztia, gure enpresa bezeroak ahalik eta gusturena egon daitezen. Gure garrantzi teknologikoa aintzat hartzen duten helburu estrategikoak dira. Eta aldi berean, argi uzten dute gure bikaintasuna, espezializazio bideratua, eta aliantzak eta harreman sendoak, eraginkorrak eta iraunkorrak antolatzeko dugun gaitasuna. Izan ere, 2020an nazioarteko 12 bikaintasun talde izango ditugu. 901 argitalpen eta 168 patente. Zeinen ustiapena, diru sarrera guztiaren 8% izango den. 2020an, 2015an baino 3 aldiz lankidetza gehiago izango ditugu, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskalsareko eragileekin. Plan horrekin, pertsonen talentua eta garapen profesionala bultzatzen ditugu. Pertsona konprometituagoak, gero eta gaitasun handiagokoak, gero eta arduratsuagoak. 1.480 lagunera iritsi arte haziz doan lantalde bat. Izan ere, erakunde irekia, berritzailea eta malgua gara. Ezagutza fluxua sustatzen dugu eta inguruko aldaketei bizkor erantzuten diegu, lankidetza ekintza kulturari esker eta bezeroarekiko distantzia txikituz. Euskadiko enpresetara 300 ikertzaile inguru transferituko ditugu 2020-rako. Jarduera eredu jasangarri bat dugu. Oinarrian finantzazio mix orekatu bat du eta 130 milioi euroko diru sarrerak enpresekiko jarduera lehenesteko. Pertsonako balio erantzia handitu nahi dugu. Horretarako, elkarrekin lan egiten dugu. Enpresen, gizartearen, ingurunearen eta pertsonen ongizatea lortu nahi dugu. Batekin ez eta etorkizuneko erronka zientifiko-teknologikoei aurrea hartuz. Osasuna eta zahartzea. Hiri habitata. Klima aldaketa eta baliabide eskasia. Mundu digitala eta hiperkonektatua. Fabrikazio aurreratua. Karbono emisio gutxiko energia. Kontua ez da bakarrik etorkizuna irudikatzea. Ura sortzea baizik. Tecnalia, Inspiring Business.